orain bai. Mondragon Unibertsitateko fikziozko lanik onenaren sobrea, zuentzat. Epaimaiak esan du, gidoiak barruan daraman opari pozoinduagatik. Kamerak aktore emakumeari exigitzen dionagatik eta istorioak ikuslearengan sort dezaken erreakzioagatik. Irabazlea da. If I can pronounce this, Surya, Jon Garate and Xavier Astudillo. Eta Gipuzkoako turismoak eskaintzako poltsa eta Euskola del Produktu egin osatutako xeskia. Ea, baduzuen, zer esanik? Nik ez dakit zer esan. Ja, mentzi txizpazenak indiko sorpresa bandetu baina. Ba, eskerrik asko epaimaiai eta talde guztian izenen, germen faltadia beste Xabier Astudillo, Josu Restarazu eta Andoni Euskudun. Baina talde guztian izenen, ba, eskerrik asko denei, eta ba, asko postutze gara.